Edozein momentutan lokartu zaitezke. Etortzen bazait episodio moduko bat, lokartu naiteke ez badut ondoko diatzen bai. Elkarrizketa. Bueno, egun, de hecho, ni klasean lokartzen naiz, ez da zerbait arraroa. 2008ko buelta horretan, gau batetan, esnatu nintzen gelako lehiuan kristala lertu nula buruakin, eta eskua odolez, eta hemen ere zea batekin, arrakala edo zauri batekin, eta esan hon, hau ez da normala. No son de risa, ¿eh? Los desórdenes del sueño matan, impiden vivir. Txandaka ibilinaz, bai goizez, arratzalez eta bai gauez, baino esan zideten, ziur asko, erritmo horiek apurtzeagatik, minbizia nire familian baino lehenago agertu izan dela. Nire familiak kasu pilo bat egon direz. Nik daukat hanka egonezin sindromea. Mugitu behar naz, mugitu behar ditut hankak, derrigor. Goizeko 5 eraltzen dinen ja, pasai sintomak. Baina, karo, gero altzatu behar zara 7 eta 8 eta lanera joateko. Eta osauz gero. Nekatute, letxetxarrien, eta ja nire gertatzen zitzaidan zen, gauzak astu memoria aldetik eta horia erabaki nuen zerbait egitea. Oa, mugimendua bezala eta azten da, ez! Eta, bum, badijua. Inoiz ez baezu bizi, beldurtu ingo zea. Importantzia asko ematen detzagula asko bizitzeari, ez? Eta ez hainbeste loari. Eta asko behar dugu loa, gero ondo bizitzen jarraitzeko.